Iker galdera bat. Esan, Zure sofa garestia da? nire etxeko sofa? Bai. Garestia ez dakit ba? Nola ez dakizula? Garestia, merkea oso erlatiboa da. Zenbat ordaindu duzu? Zer? Hori ez da esaten, Amaia. Tira. Zergatik jakin nahi duzu. Nire egongela berritu nahi dut. Ara? Kuadroak, lanpara eta sofa bat. Ze ongi. Bai. Baina zalantza daukat. Ze zalantza. Denera 2.000 euro ditut. Bai. Eta ez dakit nola banatu. Nola banatu? Zema diru sofa erosteko, zema diru kuadroak erosteko. Amaia, Zer? zuri siesta egitea gustatzen zaizu. Bai, asko. Ba, orduan erraza da. Nola? Kuadro merkeak eta sofa garestia. Arrazoi duzu.